Arratsaldeon, ongi etorria guztiok, eskerrik asko etortzeagatik. Aurrekoetan bezala, eskerrak ematen diogu Zaldiko Maldiko elkarteari, bere laguntzarengatik, beti bezala ezin hobea. herrieliza.org webguneko lagunei ere eskerrak ematen diegu, webgune horretan gure informazioak jartzen ditugulako. Baduzu begiratu, da herrieliza.org. Gaurko hitzaldi honekin, Hizkun Elkarteak amaiera emango dio kurtso honi. Poliki eta lan xumearen bidez, lortu dugu 7 ekitaldi eskaintzea urtean zehar, eta pozik gaude harrera nahiko polita izan dugulako zuei guztiei esker eta beste batzuei esker ere bai. Badugu asmoa datorren irailean edo urrian, oraindik zehaztu gabe dugu datorren kurtsoko egitaragua, egutegia, baina badugu asmoa berriz ere bueltatzea eta hitzaldiak eskaintzera honelako estiloko gauzekin. Bestetan bezala, bazkidetzeko gonbidapena luzatzen dizuegu, nahi baduzue, Hizkune Elkarteren bazkideak izateko gonbidapena hor dago. Etorri zaretenoi baita zeuen inguruetako lagunei ere bai, nahi baduzue gonbidapen hau luzatu. Bestetan bezala, gaurko ekitaldi hau bideoan grabatuko dugu eta gero interneten bidez eskuragarri jartzeko. Gaur, Xabier Amuriza dugu hizlari, eskerrik asko, Xabier, baietz ezateagatik gure gonbidapen honi. Xabier Amuriza apaiza izan zen, 7 urte egin zituen preso, frankismo garaian, geroago apaizgoa utzirik, egin egunkarian eta bertsolaritzan jardun zuen, gehien bat, Euskal Herriko bertsolarien txapeldun izan zen 2 aldiz, 1980 eta 1982an. Hainbat liburu eta disko argitaratu ditu eta kantari askori egin dizkio letrak. Orain, jubilaturik idaztera dedikatzen da gehien bat. Xabierrek susmoa dauka Euskara batuaren atxikimendua afektiboa epeldu egin dela. Susmoa dauka Euskara batua hizkuntza akademikoa eta eskolar bihurtuz doala. Konbentziturik dago herritar askoren borondate teorikoa euskararen aldekoa dela, baina ez dago hain ziur Euskal Herriak euskaldun praktikantea izan nahi duenik. Zer esan nahi duen esaldi horiekin eta zer arrazoiek eraman duten Xabier berak horrelako baieztapenak esateko, Xabierrek berak azalduko digu segituan. Xabier, zuk duzu hitza, orain nahi duzunean. Eskerrik asko eta arratsaldeon denoi. Eskertu dit nik baietz esan izana, nola enuen baietz esango. Iruñera beti etorri izan naiz pozik eta Zaldikon Maldikon lehenengo aldiz hau zapaldu nuela, urte asko dira. Ez dakit zenbat, baina 30 bai behar bada, ez dakit, asko. Orduan, bai, torre naiz eta pozik gainera. Pena bakarra daukana da, urruntxo bizi naizela Iruñetik. Eta bidaia luze zamarra dela, eta urteekin hori ere geroz gehiago nabaritzen da. Baina, oraindik Iruñeraino ailegatzeko moduan eta itzultzeko moduan ere banago. Eta besterik gabe, orduan gonbitau Hizkunek egin zidanean, ez duen izan dudarik baietz esateko, gainera neure gaia da, neure gaiak dira. Azken batean deitu nauten neun nahi dudana esateko, eta zuek ere,
neuk esan nahi dudana entzun beharko duzue. Baina ez da bakarrik nik nahi dudana esatea. Nahi nuke zuek ere parte izan zaitezten, eta orduan naiz eta batzuetan promesak egin eta gero katigatzen naizen neure diskursuan batzuetan izketan hasi eta bukatzen ez jakitea hori apaiz izan nintzela eta badio eta apaizok badugu apaiz oiok ere, karaktere hori edo hori etzaio joaten, pixka bat katigatzen da liatzen naizen nahi nuke zuek ere hitz egitea, horrela lagun artean, gauden ezkero. Eta orduan, zerbait izenburu bat eta gaia iradoki eta proposatu zidatenean, zerbait izenburua jarri behar nion hitzaldi honi, eta izenburu pixka bat txokante samarra irudituko zaio behar bada norbaiti, baina horrela da, Euskara Batua zertarako nahi dugu. Galdera hori, ze tonutan egiten den, izan daiteke Euskara Baturik ez dugu behar. Ez dut hori izan nahi. Hau da, baina Euskara Batua badugu, ari gara, baina zertarako azkenean Euskal Herri osoari begiraturik, nazionalki begiraturik, zertarako nahi dugu. Galdera hori da, eta orduan, nik bialdutako puntu txiki batzuk Iñakik aurkezpenean esan ditu, baina danak esango ditut honela hilaran, hitzaldiaren laburpen txiki bezala, botan dituen zirikadan nolabait. Eta hori da, berriz errepikatuko ditut batzuk, baina denak irakurriko ditut. Susmoa daukat, Euskara Batuaren atxikimendu afektiboa epeldu egin dela. Susmoa daukat, Euskara Batua hizkuntza akademiko eta eskolar bat bihurtuz doala. Susmoa daukat, komunikazioa euskalkiei eta azpi euskalkiei esleitzen zaiela gehien bat. Alegia, Euskara Batuari etzaiola ikusten komunikazio naturalerako baliorik. Susmoa daukat, hori guztia gertatzen dela, aurrera pauso nahi eta ezko eta evidente batzuk eman nahi ez direlako. Hori Euskara Batuari buruz. Eta orokorrean, azkenik, euskalki eta denak barne direla, azkenik, ziur nago, herritar askoren, ez dakit gehienen, borondate teorikoa euskararen aldekoa dela. Baina ez nago bat ere ziur, Euskal Herriak euskaldun praktikantea izan nahi duenik. Esaldi horiek bidali nituen, azkenengo hau, badirudi gogor zamarra ematen duela, baina pixka bate apaizoia eta katolikoak eta erligioak eta dauden tokian, pixka bat erligio mota bat bihurtzen esotenari, nunbait txistuak entzun nahi behar dituzu, ez dakit, Euskal Herrian toki askotan behintzat, euskararik ez du behar. Kantatzen badut nik bertso batean denak hasiko zaizkiti, txistuka. Eta euskara behar dugu eta euskara dena joko didate txalo. Baina bukatzen da hori eta gero praktikantea erligioan bezala. Nik neuk orain, ez daukat atxikimendu hori, erligio hori, baina erligio bat, baina praktikatzen ez den erligioa zer da? Holako zerbait ez ote den, hau da, ez nago bat ere ziur, eta hori orduan praktika da. Zuek Nafarroan, Iruñean, ez dakit nola bizi duzuen egoera hau, ni Bizkaitin ator, da egoera, badakigu zer den, orduan hemen problema, uste du Gandiagaren esaldia dela hori, euskaraz edo norbaitena, problema ez da erdaldunek euskaraz ez dutela ikasten, edo ez dutela ikasi nahi, baizik euskaraz dakitenek ez dutela egiten, nolako zerbait. Euskaldun asko ezagutzen ditunik, asko daude, 1000 arrazoirengatik praktikanteak ez direnak. Baina haien aurrean, bertsoa kantatuko banu, ez dugu behar euskararik txistua joko lidatzeke.
Hori da kontua orduan. Orduan, bata da euskara batua eta bestea da euskara orokorrean hartuta. Ea, orduan ez nuke nahi kaparra da guk esaten duguna halako txapa hundirik sartu nahi, baina euskara batua eta euskalkiak horren inguruan hementxe izan behar dut paper hori. Eta bi adibide bakarrik jarriko ditut euskara batuaren eta euskalkien arteko kontu horretan. Orduan, duela denbora bat, hau iazko kontua da, hemen izenik ez dut aipatuko, badakit grabatzen ari zaretena, eta nik ez dut nahi izen personali utzi nahi, ez nago inoren aurka personalki, beraz, gero, hemendik kanpo, edo batzuk asmatuko duzue nortaz ari naizen, baina esango du, baina ez du nahi grabatua gelditu dadin, izenik, zeren ez da hori nire asmoa. Nire asmoa da, adibide bat jartzea, eta orduan lagun batek, bai artikuluaren egilea, Xabier Euskitzeren artikulu bat, lagun batek hause bialdu zidan iaz Madrilgo Konplutensean irakaslea da, irakasle hizkuntzalaria, hizkuntzalari handi bat, euskalduna, gu bezain ongi hobeto egiten duena euskaraz, eta mezu hau bialdu zidan, laguna dut, harreman bat izan genuenetik, eta orduan hause bialdu zidan zer moduz intxaurrak, bidal nizkion intxaur batzuk edo agindu nizkion da, ea bat edo beste gordetzen didazun. Ados nago, Xabierrek, eta hori Xabier Euskitzeren artikulu bat aipatuko dut, Xabierrek urliaz, ez dut esango izenik, urlia, zandia eta berendia, esaten duzu hemen, urliak esan du, fulano, urliaz. Ados nago, Xabierrek urliaz eta zutaz nire aipatzen, baina gaur ez dute zati hori hemen aipatuko, dioenarekin. Honezkero irakurriko zenuen, ez da? Ez nekoan irakurria eta gero irakurri nuen. Nik ere entzun nuen Manuk Faktoria saioan Euskadi Irratian urliari egindako elkarrizketa. Eta ni ere harrituta geratu nintzen iket eta abarrekin. Bezagra gondi bat eta biarrate, eta ematen zian helbidea. Urlia hori euskaltzain oso importante bada. Orduan, Euskitzek Ziritik izeneko atal batean, orain ezin dizuet esan argi zein egunkaritan, artikulu hau jaso nuen, eta hause dio, Euskara Batuaren makurrak. Euskara Batua Michelenarekin identifikatzen genuen gehienok. Egun aldiz, haren oinordekoa etortzen zaigu burura. Urlia. Hizkuntzalari, nongoa dio, ez dut esango, izugarrizko lana egin du. Zinez miresten ditut haren jakintza eta konpromisua. Egunero baliatzen ark, beste askorekin elkarlanean, eskura jarri dizkigun tresnak. Heren egun, Euskadi Irratiko Faktorian elkarrizketatu zuten. Untaz eta hartaz mintzatu ondoren, Euskara Batuari buruz hause esan zuen urliak. Nik idatzei modu batera iket. Ikuste dezun bezala, hitzein beste batea. Lehen eundoko torturak ematen izkion nire buruei halako batuantzeko bat iken. Hori hizketaren profesionalentzat ondo dago, baina nik horrekin nire burua torturatzen dut. Baturak gehitxo edo hurbiltzen eta batez ere entzulea torturatzen dut. Zenik natural hitzeiken detenetik ateatzen banaiz, ahoa totelka azten zea eta horrekin ez du inork ezer irabazten. Nahiago dut normal hitzein. Hori da, Euskitzek jartzen duen parrafoa
urlia horrek esan zuena. Elkarrizketa paregabe, elkarrizketa pare bat ordura entzun nuen, streaming bidez, idazten du Euskitzek. Horri esker, behin eta berriz entzuteko modua izan nuen. Eta aldi oro, gehiago harritu nintzen, zeharo triste eta galduta utzi ninduen. Ezai buruan sartzen, 40 urte Euskara Batuari eskaini dizkionak, bere burua tresna bikain hori naturaltasunez erabiltzeko gai ez ikustea. Eta Euskal Herri osoari horrela adieraztea, esango nuke. Are gehiago, herri hortakoa izanik, Batua hango euskaratik asko zurbilago baitago, Barkoxe edo Urdulizkoti baino. Zer mezu zabaldu du, Batua naturaltasunez erabiltzea oso zaila dela? Esatari profesionalok besterik ez genukeela horretaz arduratu behar. Horrela amaitzen da, ez artikulu hori, baina aipamen hori horrela egiten du. Da, nik hau, gordeta dauka noski, zen Euskaltzain da Euskaltzandiaren buru handietako bat den horren araupean eta horren guztien pean gauden ezkero, orduan horrek esaten badigu, hau, ezin dela naturaltasunez Euskara Batua erabili, beti hortan ari dena, orduan, zertarako nahi du orduan Euskara Batua? Akademikoki, eskolan, Euskaldun berrientzat, norentzat da orduan Euskara Batua? Hitz egiteko espada edo naturaltasunik Euskara Batuari eman ezin badiogu, hori dio, Euskaltzain, Xabier Euskitze dio moduan, eta hala da, handi eta oso influentzia handiko honek. Eta galdera honi, zuek erantzutea ere nahiko nuke. Hau horre bakarrik pentsatzen du, sentitzen du batez ere. Hala, sentipen hori nahiko zabal dago Euskaldunen artean. Nik susmoa daukat, sentipen hori zabalegi dagoela. Eta atxikimendu afektibo hori, nahiz eta teorikoki eta beharrak eta horrela eta akademikoki eta idazle ere baina ez diogula Euskara Batuari halako atxikimendu afektiborik ez badago, komunikaziorako ere ez diogu horri emango halako balio handirik orduan komunikazio artifiziala irudituko zaigu, Euskara Bat torturatu, nire burua torturatu ikiet, dio, Batuan izketan, eta usteet entzulege torturatu ikituala. Horrela itzain behar da komunikaziorako, nunbait? Hori dio, Hone bakarrik uste du hori, sentipen hori zabalagoa, nik susmoa daukat, sentipen hori zabala dela eta zoritxarrez zabalegia dela. Beste adibide bat orain. Batua eta euskalkiak edo azken batean euskalkia, baina euskalkietan azpi euskalkia daude. Eta orduan euskalki ni Bizkaierazko euskalkiko lurraldekoa naiz eta biztanleetan Bizkaieraren gainean, Bizkaieraren eremuaren gainean euskaldunik erdia bizi dira. Populazioz erdiak hartzen du Bizkaia osoa, Araba eta Gipuzkoaren zati handi bat. Eta biztanleak erdiak eta euskal hiztunak ere ia hirutik bat baino gehiago, eremu horren gainean daude, orduan, Nafarroa lurraldez zabalagoa donosi, baina euskaldun kopuruan, gu Bizkaieraren eremuan euskaldun asko dago. Orduan, Bizkaiera eta euskalkia, Nafarrera, iparraldekoa, Zuberera, Lapurtera, Gipuzkera, hori hor dago euskalkiak, baina ez da bagarri euskalkiak. Gure Bizkaierazko euskalkia horretan, zer da Bizkaiera Arratiara joaten bazara eta Arratiatik Ondarrora pasatzen bazara, iruditzen zaigu, bi euskalkitan ari zara, bi euskalkitan ari zara. Euskalki bat badago, baina azpi euskalkiak
Eta Bermiora joaten bazara beste bat aurkitzen duzu, eta Durango aldera, eta orduan euskalki honen barruan, diferentzia handia daude. Orduan, azpi euskalkiak dira, eta azpi euskalkien, azpi euskalkiak. Beraz, euskalki hori ere, batu bat idatzian izan bada, hori ere, komunikazioan ez da existitzen. Eskualde bakoitzean, hango euskalkia, badakigu, euskalki guzti daukatela hori. Baina adibidez ni Gipuzkoan ibiltzen naiz, Gipuzkoa lurralde zer ez da handia, baina euskaldunez bai, Gipuzkeran Legazpitik Pasaiara, ez dago inundik ere, Arratiatik Bermiora dagoen diferentziarik. Adibidez, orduan, gure euskalkiaren barruan, diferentzia handia, orduan, euskalkia esaten dugunean, Bizkaiera, zein Bizkaiera, orduan hor ere, euskalki batu bat badago eta euskalki guztiek landu izan dute batu bat. Baina, hor dago, nola baiteko denma edo talka, begira, adibidea bat. Bizkaieraren eta oso txalogarria hori noski, Bizkaieraren erreindikatzaile den medio batean, niri, zazpi evidentziak bir jaiotzarako liburu hau, gero, zerbait aipatuko dudana, horren berri. Honela, eman zuten, lehenengo beste adibidea badokat. Nik lehen, Bizkaieraz, horrela, Bizkaiera nolabait jasoan, idatzi nuen enaz banaz. Enaz banaz. Orduan hor, egin nuen, neure bertsolaritzako ibilbidearen, halako historia moduko bat, gogoetak eta bar da hor, enaz banaz, hori. Azken batean, hori, enaz banaz, duda, nik neure ibilbide hortan, izan ditut aldeko sutsuak eta izan ditut kontrako sutsuak ere bai, eta izan ditut, lehenengo txapela 80an irabazi nuenean, orduan izan zen alako zerbait, eta batzuk ez, eta hori ez dela, eta badala, eta orduan, enaz banaz. Izenburu hori jarri nion liburuari. Baina, irrati batzuetan, ematen zuten liburu horren berri, honela. Liburua, aipatzen zuten, ez naiz, banaiz. Esaten zuten idatzi nuela. Baina, nik ez diot titulo hori jarri liburuari. Baina nola, titulua, enaz, banaz da. Da gainera, Bizkaieraz idatzi da zegoen. Ez naiz, banaiz. Xabier Amurizak idatzi duen, ez naiz, banaiz da. Baina, nik liburu bat idatzi badut, eta izenburua jarri badiot, hori ezin didazu aldatu. Maliziaz egiten zuen, ez. Pentsatuko zuen, medio horretatik Euskal Herri osora edo ez dakit, nola, izenburua ere, egokitu egin behar zela ez dakit, batura ala nora. Baina, izenburua, aldarrik, hori ez da nire izenburua. Adibide bat, hori. Beste bat. Bigarrena, hau esatera ninduana, zazpi evidentzia bir jaiotzarako izeneko liburu honen berri, honela eman zuen komunikabide idatzi batek. Xabier Amurizaren zazpi evidentzia bir jaiotzarako lanku egile beraren Euskara Batuaren, hemen horrelako, neuk liburu hontan egiten dudan, errezina txiki baten laburpena egiten du. Eta gero, jarraian, dio, hor, medio horredio, jarraian, liburuaren hitzaurreko aipu hau dakar. Aipu bat da, aipatzen nau, nik horri idatzi duena. Izan be, gai horretan ikusten dut euskerearen norabidearen kako erabaki horra. Arazo nagusiok evidentzia moduan aurkezten dodaz, olakoxiak dirala uste dodalako, evidentziak. Evidentzien aurrean, jarrera bakarra dago, onarpena ala ezespena, bitarteko eztabaidak ez dakar onura handirik. Hor, izten dira komatxuak. Baina nik genuen horrela idatzi. Nik ez dut hori horrela idatzi. Beste honela baizik. Azken batez, gai horietantxe baitakuz euskararen norabidearen gako erabaki horra. Arazo nagusio, evidentzia moduan aurkezten ditut, alakoxiak direla uste dudalako, evidentziak. Evidentzien aurrean, jarrera bakarra dago, onarpena ala ezespena, ala utz. Bitarteko eztabaidak ez du onura handirik. Hau da, nire aipu bat hartzen du, nik hemen idatzi duena, batuan idatzi dut, eta aipatzen du, eta
inozo, bizkaierara itzultzen du. Komatxo eta guzti. Baina nik ez dut horrela idatzi. Orduan, euskalkiaren alde edo egiteak batuan idazten dena ere euskalkira egokitu beharra eta itzuli beharra dakar, Eta gainera, aipu bat eginez komatxo eta guzti. Orduan, zer da hor, ez batak ez besteak ez dute alako maliziaz egiten. Baina, badago hor, alako zerbait, bizkaierazko medio batean ezin duzu aipamen bat batuan egin. Edo ez dakit, zerke, baina, apropos, propio egozun, ez, alako, sentipen berezko espontaneo bate hartu eta itzulerazi, eta enei sartzen autore eskubideak eta ez, hori kontua simple bat duzu, aipamen bat, zita bat, aipamen bat egiten duzu, aipamen hori egiten baduzu, eta komatxuetan jarri behar duzu, autoreak idatzi du moduan. Orduan, nik autore gisa, erreklama dezakete, nik ez dut hori egin, da gainera, ez nik ez dio salaketari jarriko, da ez da kontu hori. Kontua da, ez duela, ez zaiola edo, ez diola bihotzak ematen edo, ez dakit zer horrela testua hartu eta aldatzeko euskalkian ari delako. Eta zuberoan, aipatzen banaute, itzuliko dute zubererara, eta gipuzkerara eta Nafarroan. Hori, da zergatik egin du hori, medio bateko buru edo, medio batean zergatik, ze erizpide, ze sentimentu, ze atxikimendu dago hor batuarekiko edo, gauza natural egin beharreko bate horrela, euskalkire itzultzen hasteko. Eta gainera esan gabe, orain esango galo, hau, euskalkian denezkero eta hemen euskalkia nahita sistematiko girabiltzen dugunez, honek batuan idatzi du, baina egokitu du, ez zer esan gabe. Horrela, eta ez dago maliziari, ni badakit, ezagutzen dut hori egin zuena, baina, hemen batu bat euskalkia gorduan zer dira, ze oztopo edo, ze erremin edo, zer dago hemen. Bi adibide hauek, batez ere lehenengoa, euskaltzenia handi horrela da, eta hortik, orain, adibide hauek jarrita, nik uste dut hemen problema afektibo handi bat dagoagula. Eta zuk ez baduzu, egiten ari garen euskara batua edo nazionala. Nik euskara batua baino gehiago, pixka bat identifikazio handiago bat emango nio, badakit horrek identifikazio politikoa, nazionala, hizkuntza nazional bat behar dugu, hortan ari gara. Batua edo nazionala, orduan. Hori egiten ari gara. Orduan, 50 urte badatoz, batua onartu zela, ofizialki nolabait abiatu zela eta onartu zela eta aurretik ere badaude aurrekariak eta hizkuntza batu edo nazionalaren aldeko. Orduan, izan dira eta badaude eta autoreak askoz lehenagotik ere eta hori guztia, baina azken batean esan dezakegu ofizialki Arantzazuko bilerak eta 78an izan ziren, da beraz, 5 urte bakarri falta dira, mende erdi. Eta mende erdi honetan, oraindik ez du lortu euskara batuaren ganako, niri susma dugat, muzinik, baina hori hizkuntza artifizial bat hori, baina hori nork esaten du atxearen kontrago, ez, hori esaten dute batuaren alde teorikoki daudenak. Ez diotela balio komunikaziorako eta artifiziala dela, eta orduan komunikazioa nola egin behar da. Eta orduan hori esaten dizu, hortan bizi guztien ari den euskaltzain handi batek, eta orduan, nik hori galdetzen dut, orduan zertarako nahi dugu euskara batua. Inpresio hori, niretzat, oraindik nahiko zabal eta zoritxarrez zabalegik dago. Eta orduan, ni euskalkiei inundik ere ezer kendu gabe eta hitz egiteko, hemen ni orain ari naizen moduan hitz egitetik gero, hitzaldia amaitu eta tabernaragoa zenean, beste maila batera jaisten naiz, noski. Orduan, hizkuntzak maila diferente asko ditu, baina ez dut uste niretzat zentzurik lukeenik, bai izan daiteke bitxia, kuriosoa ia, nola egiten du iketxean da, hortan azten banaiz, hasiko bagara, nik nahiago dut zuekin elkar ulertu,
nolabaiteko batuaren azpian edo gainean. Baina, hala ere, hemendik hitz egin edo tabernan hitz egin, diferente izan daiteke. Baina badirudi, batzuetan natural hitz egitea tabernan hitz egingo genukeen bezala dela, eta ez, natural hitz egitea da, maila batean hitz egitea ere, natural hitz egitea da, eta goragoko mailan hitz egitea ere, natural hitz egitea da, eta mitin batean edo sermoian edo idazten duzunean, denak izan behar dute kategoria edo maila naturalak, erregistro naturalak. Baina, susmoa daukat, hor tabernan hitz egiteko maila horretan, komunikazio afektiboan, hurbilean, espontaneoan, horretarako ez diogula lekurik ere utzi nahi batuari. Orduan zertarako behar dugu, hitz egiteko balio ez badu. Noiz behinka, behintzat, edo Euskal Herri mailan biltzen garenok behintzat, hori da impresioa. Orduan, batez ere, hori, maila batean, zeren, ez da berdin tabernan hitz egitea, edo Euskadi Irratiko faktorian, suposatzen da, Euskadi Irratia nazio mailarako dala. Suposatzen da, ez, orduan, handik, esaten baduzu, Euskara Batuan hitz egiteak ez duela zentzurik, entzulea torturatu egiten delako, orduan, zuk horrela, eta orduan zer, ni pixka bat horre galdu egiten, naiz? Orduan, Euskadi Irratitik teorikoki Euskal Herri osorako emititzen den saio batean hor Euskara Batuak ez badu lekurik funtzionaltasunik eta naturaltasunik, orduan, gorago zer dago? Edo Euskal Telebistan edo hor espada, orduan, horrek ez du esan nahi, gero, zuek elkarrekin, da nire zuekin tabernan, eta da Bizkaian, da hori beste maila bat da. Baina maila hortarako ere, ni beste toki batera noanean, eta aurten dira UEU-ren ez dakizen bagarren urtea, eta eskatu zidaten olako zerbait komentari bat ere, olako zerbait ospatzen duen lehen, UEU, hemen, batzuk hemen ibiliak izango zarete UEU-ko garai epiko eta iaia romantiko derrai dan, larraunan da, biltzen ginen, eta Euskal Herriko, nien nintzen gaztea orduan ere, baina gazteri guztia biltzen zen hor. Orduan, elkar ulertzeko, batez ere, testu eta da, hitzaldi horrela, batua zen, tresna. Baina Euskal Herri guztiko jendea, ederra zen, iparraldeko gerain bat, eta pasilloetan eta hizkuntza eta euskalki ezberdinak entzutea, baina denen arteko behikulua Euskara Batua zen, noski. Baina ederra zen hori, eta han ere, pixka bat urrun bagonden euskalkietatik, nola elkar ulertzen genuen, batura joaz. Hori antinaturala izango da? Honekin amaitzen dute lehen partea eta nahi nuke zuek ere, nik ez dut uste, horixe, maten dit ez gaudela konbentzituak, buruz bai baina bihotzak ez digula agintzen. Eta esan dudana ez nahaztu mailak, Naizari, nik baldin badakit, Nafarroako herri batera noanean, hurbilduko naizara. Da bertsoetan ere noanean, nabilenean, hurbilduko naiz. Baina, nola hurbiltzea zaildudan kasu askotan, pixka bat jasuaz, batuan lortzen dut ulertze bat. Eta ulertze hori ez da naturala. Ulertzea ez bada naturala, zer da naturala. Orduan, hor mailak beriztu egin behar ditugu, baina hau dira, gorago mailatik jasuak, afirmazioa, Euskara Batua artifiziala dela, eta ez dela hizkuntza espontaneoa, eta hori, holako zerbait dagoela oraindik. Hemen daude, adibide bat, hemen eman dizuet beste bat, Euskara Batuaren eta euskalkien arteko lotura hori, lotura gehiketa matematiko bat bakarrik izan behar badu, eta afektiboa ez bada, zail dugu hizkuntza nazional efektibo bat lortzea. Bihotza ere jarri behar zaio hori, eta ez dakit, bihotza ez den ostu garai batean, Euskara Batua abiatu zenean, eta orduan, batzuk oso kontra eta alde eta hor, baina Euskara Batuaren alde urte batzuetan, nik uste dut idazleek ere, gehiago sinisten zutela edo genuela edo, orain ez dakit nik hori, ez dakit, hori oso zaila da neurtzen. Kontua da, praktikan, onela gauzak entzuten direla.
Eta kontua da, maila nazionalean egiten diren programa askotan, umorea egiteko adibidez, normala da entzutea umorea ezin dela Euskara Batuan egin. Orduan egin behar da, bakoitzak bere euskalkian. Edo telebistan edo euskal irratian egiten duten bezala, oso ondo. Baina noren, Hernaniko auzo bateko euskalkian, da Bizkaiko zer egin behar du, Lapurdikoak eta Nafarroan da zer egin behar du. Hori da, Euskal Herri osora zabaldu behar dugun eredua. Badirudi, baietz, zergatik, Euskara Batuan ezin delako umorerik egin, umore natural, espontane, bai? Hori egia bada, nahiago dut argiak itzali, eta hemen ez dago zer egin izan. Orduan, medio nazionaletan ezin bada maila guztietan Euskara Batua aplikatu, edo ezin badugu hortan alegindu eta aurrera pausuak egin, ez da gizartarako nahi dugu Euskara Batua, eta honekin bukatu eskolarako bakarrik, edo norbait islari bat atorrenean hitz egin dezan edo hortarako bakarrik, ez du balio komunikazio afektiborako, ez du balio. Ez du balio umorea egiteko, ez du balio programa bat Euskara Batuan umore natural bat egiteko. Hori izan, hori horrela bada, esan dudanez, Euskara Batua ez da tresna efektibo bat izango, afektiboare ez den bitartean. Azkenean, esan dizudan bezala, pixka katigatu egiten naiz, da luzatzen behar bada, baina zer uste daukazue. Gero, jarraituko du beste kontu batzuekin, baina nahi nuke zuen iritzia ere jaso, eta gainera, hontan nik ez daukate goiti bera hitz egitekorik hemen hau, baina nik susmo hori dago. Toki askotan ibiltzen naiz, entzuten ditu gauzak mingarriak, eta ez zait iruditzen. Eta azken batean, adierazten dutena, ez dagoela Euskara Batuaren aldeko atxikimendu afektiborik, gehiegirik. Beti jartzen zaizkio, bainak eta zerak, bai bainata. Eta orduan, euskalkien espontaneismo hori, mitifikatze hori, baina ez da gainera euskalki batua ez hitz egin behar da, etxean hitz egiten dugu, baina etxean hitz egin, hori da naturala. Hori naturala baldin bada, orduan, nik hori Bizkaieran adibide gisa, eta berriz ere liatu naiz, baina bertsolari sortu izan dute, eta honelako diskursorik gabe, Gipuzkeraz, ibili diren bertsolariak eta Nafarroan ere, izango duzu, baina batez ere, Gipuzkoa izan denean, bertsolaritzaren zentro nagusia, halako bertsolarie, Basarrik, Gustapidek, Lasartek, ez da, nahiko hizkera berdintzua erabiltzen zuten, da jasoa. Hau da, eta ez ziren, Basarri, pixka bat eskolatu, baina ez ziren eskolatua, bazuten zenbat, intuizio bat, joño, hau, hemen, maila hontan egiten dugunean, hau da, iket, bertsolari bat, ez duzu entzungo bertsolari klasiko bat, horrela, plaza batean iket kantatzen. Ez, egiten dut edo horrela. Igual, kontrazio bat egingo du, eiken dut, errimarako, neurrirako. Komeni zailo, baina, erabiltzen zuten, euskalki, Gipuzkera jaso bat. Bizkaian ere, naiz eta bertsolaritzak eroago eta ez duen izan hainbesteko tradizio hori, garai batean, ni hasi nintzen lehenagotik, azpilak eta hauek Bizkaieraz egiten zutenean, egiten zuten, egiten dodaz, ditut nahi duzuna, ez, eikiot. Nik hemen, hola ez zuten egiten. Eta, orain, badago, gazteen artean, niri gustatzen ez zaidan, baina baloratu egiten da, hitz egiten da moduan, kontrazio guzti egin da. Nik uste dut hori, baina, hori kategoria jaistea dela, hori taberna aurrean izketarako modua, baina bertsolari bate, eta naiz hasiko eztabaidatzen ere. Bertsolari klasikoek bazuten zenbat, maila horretan, euskalki jasoan, euskalki osorik egiten baduzu, euskalki hortako estenak ere, asko zerraza ulertuko du, baina iruditzen zaio, maila kategoria goraokoa dela eta horrela hitz egin behar dela. Zeren bestela euskalki jasoa Batuan nun, bertsolari bazuten zen hori. Zen hori orain difuminatuz eta orain joaten zara plazetara, eta nik gazte egin ari, baina ze holan, ez da, Bizkaiaz, enbiuz hemen kristonak, egin behar doguz. Baina hori, neurriak eskatzen badizu eta toki hortan horrela esaten bada, igual baina enbiuz
Bizkairaren barruan leku batzutan esaten da, beste leku batzutan beste modu batera egiten dira kontrazioa. Orduan, hori da eredua, baina egin behar duguz. Hori da bertsolari tradizionalak izan duen zenean egindana, eta hor badago halako euskalkiaren hizkerako, hitz egiteko moduaren balorazio neure ustez gehiagizkoa, eta ez dut uste aurrera pausua denik. Edo mitin batera atera eta karren aurrean bezala hitz egiterik, ez. Edo hemen, ni ere, sermoiak egindan hau, eta hemen batek, Francisco Tarradala esan dit, eta sermoi batean ari, bazara maila batean, ez duzu egingo taberna aurrean bezala. Eta hala egiten baduzu, euskaldunek izan dute zenbat esateko hori islari sermoiari txarra. Horrek ez daki hizketan. Horrek gero moduan ditu. Nire behin berzotan urbildu nintzenean olako batera Bizkaieraren barruan arrasate inguruan da batek saioa amaitu zanean da, lagun artea zan da. Pixka bat hola, bota zian, bera Gipuzkera zentzuten ohitua zegoen, naizta nik Bizkaira osoan egin, da azkenean, torre zitean, noble esan zian da, gure moruan ikendok. Baina, esateko tuna esan, gure moruan ikendok, zertan etorri izuna. Gure moruan ikendok. Eta hori da orain baloratzen da, joan da, ez. Arek esan nahi zuen Gipuzkera zen nuela egin. Ez kontrazio bat hori, baina ohituta zegoen, iruditzen zitzaion, Gipuzkera jasoan, ederragoa, imponenteagoa dela, edo olako zerbait, behintzat hori esan egin, da ez zaizu ondo iruditzen gero moduan, baina, orduan, islari bat, taberna aurrean bezala hitz egiten hastea, munduan edonun ez baldin bada sketch bat edo egiten, hori gaizki konsideratu dago. Orduan, Bizkaieran, nahiko fenomeno sumatzen dut, eta gazteak eta bertsolarien artean da esaten denean, beste guztie hori baloratzen dela. Eta gero, idazkeran ere, batzutan, eta azken batean idazten duzunean, idazten duzu nahi duzu moduan, da egin dezakezu nahi duzu moduan, baina ni pixka beldurtzen hauna da, horren azpian dagoen ez printzipioa baizik, pentsaera edo sentiera afektiboa. Ik benetan uste duke enbiuz esatea komunikatiboagoa dela egin behar dugu edo egin behar ditugu baino. Hori, maila horten, hori uste bada, nire ustez hori okerra da. Hori da, hizkuntzaren planoak, nahaztea eta plano bakarrera eta plano antzura ekartzea litzateke hori. Baina, joera hori dago. Moztu egin behar dut. Zer deritzo zue? Nola ikusten duzue kontua? Nik uste dut akatsa handiena izan dela batua deitzea. Zu diozun bezala, deitu bat zioten hasieratik nazionala, orduan beste sentimentu bat sortzen du horrek. Eta, ez da, onartuko genuke denok errazago batua. Nik ez dut uste izenaren kontua da, zuk atxikimenduari buruz hitz egiten duzu. Eta, batetik ez natorrera bat edabideetan hori esaten denik beti batzuek ala uste dute eta beste batzuk ez. Eta nola nahi ere, nik uste dut oso harin eta oso lasai botatzen dugula batzutan batuaz ez dela natura hitz egiten edo ez dela, nik zorionez Iruñerrian jende asko batuaz modu naturalean hitz egiten du. Eta aipatu duzun elkarrizketa horri buruz beste, entzuna indarko genuke dena, baina euskalkietan mailak berezi dituzu. Maila jalekoa esan dezagun, jasoa ere bai, eta batuan ere badaude. Eta hortaz, akaso elkarrizketa hortan bi koherentzia falta gertatu ziren, batetik berak batua landu izan badu eta defendatu izan badu hori ez erabili izana, eta bestetik euskalki erabiltzezkeroz maila jaso ez erabili izana, ez dakit horrela izan zen, ala ez. Eta gero atxikimenduaren kontuan ikustek oroar euskarari diogula atxikimendua. Beste kontua da, zuk daukazun euskara batua bakarra baldin bada horri edukiko diozu atxikimendua.
zorionez, Hernaniko auzo bateko, apatu zuen, Hernaniko auzo bateko, izkera, nik hori darabil berez. Eta nik atxikimendu gehiago diot nire izkera horri. Baina horrek ez du esan nahi, batuari ez dio danik. Baina egia da, aukeran euskera baldin badauzkazu, ziurrenik alderdi emozionala non landu dezun joera gehiago izango duzula. Horrerako. Eskolan gehien bat hori esaten da, hori entzuten da. Eta euskara batuarekin ez dutela lortu hori ikasleetan eta horrela, hori sortu alde afektibo hori, afektibo aldekoa, zerretzekoa edo, hori ez dutela lortu. Eta batzutan nik ikusi dut hori, eta esaten dut, eskolan ez dutela gusten, ez da herriko euskara hori ere. Eta orduan hortxe, hasiera gutxienez liburuetan hartu zituzten Michelenaren fonetika, eta zabaldu zuten ez dakit zenbat kapitulotan, hori ez da... Bai. Alde afektibo hori lortzeko edo hori bai gehien entzuten dela hori. Ez dela lortu euskara batuarekin ezakite. Hori horrela den, baina askotan entzun dut hori. Euskadi Irratian eta irakurri. Eskolan. Eta zeharo desberdina da, hori zure etxeko euskara mota bat baldin baduzu, eta inguruan baldin baduzu hori bizitzeko eta beste bat Iruñerrian edo ikasi duzunean. Nik usterea feraldu dela Euskaldun berri eta Euskaldun zahar dikotomiatik. Ze normalki euskara batua elkartzen dugu Euskaldun berriarekin eta Euskaldun zaharrari etxeko eta herriko euskara ikasi duen ikasi behar du beste bertzer molde batean egiten zaio zaila ez, orduan berak esaten du, dinaiz egiazko euskalduna eta berez euskara egiten dudana eta zurea asmatua baita eta zu euskaldun berri baitzara, orduan zuk egintzazu esportzua ni ulertzeko eta nik egiten dut nahi da moduan eta zu ulertzen zaitut egiten duzulako modu erraz batean. Orduan ikuste hor dagoela arazpa ez lotzen dela euskara batu alde batetik euskaldun berriari eta hiriari gaur egun eta aldiz beste ambito ruralean edo ohikotasunari euskalkia. Nik esperientzia hori dakar, batez ere nire lagun batekin, nik hemen ikasi dut, baina baztangoa naiz, eta nire lagun batek, kuadriako batek, ikasi zuen jaso ikastolan, eta heldu zenean herrira, eta erraten zuenean gauza txiki bat, eta jendeak erraten zen, nola, txiki, hemen txikia, eta ez, ordan, jendeak erraten zuen, baina, zu nuga zara, baztangoa nire betekoa, baina ordan zera txiki, haran txiki, ez? Orduan hori konflikto hori sortzen da, nik uste. Nik nire ustez ere bada beste fenomeno bat. Garai bakoitzean zerbait azpimarratu da. Iruditzen zait, orain dela 20-30 urte euskara batuak askoz gehiago azpimarratzen zela. Esan dut, adibidez, eusko telebizan iztenean, irratiak eta bat, eta egunkariak eta horrela, euskara batua zen, goi mailako euskara. Eta hori ulertzen ez dutenak, edo zaitasuna zutenak, sentitzen ziren eskola gabetuak. Hor bat zegoen horako, jende asko dietun diot, zer da hori, kompleju moduko bat, ez da? Eta gero, garai horiek aldatuz joan dire. Eta, orain momentu honetan, iruditzen zait beste muturreko joera dagoela. Baina nik uste dut hori ez dela bat edo bestea behizik, garai bakoitzeko gora berak, joan etorria. Eta, egia da, nik ere songotu izan dut, zenbait girotan, askoz errezago edo afektiboagoa gertatzen dela euskalkien hitz egitea. Baina hori euskalki hori marruan, gara. Oso mugatu da. Baina alata guztitzen, ez eta mugatu izan, joera hori zabaldu xamarra sumatzen duenik. Baina zenbait lekutan, esan nahi dut, euskalkiak indarra dute lekutan. Bertzea gauza bat erraten nik ere erranen nuke
arraz handia sortzen dela ere gure aldetik. Euskaldun, hau niztan hori ikastolan gaudenean, norbaitek esaten du, joaten gara futbolean aritzera, ez joango gara, eta beti zuzentzen. Ni dut, nik egin dut, eta beti zuzentzen ari gara, orduan azkenean esaten du, zeinen zaila den euskara batua, utzi bakean, inen dut euskalkien, ezpeitu bat trinporta nola egiten duten, eta listo. Nik uste dut euskaldun berrien kontua ere izanen dela, ez? Berak esan duen bezala, batzuk lortzen dute euskara batuan normaltasunez hitz egitea. Beste batzuk nik uste daukatela erabaki propio bat ez egiteko. Badago jendea oso ongi dakiela euskara batuaz eta euskara teknikariak direla, ofizioz edo ez, eta erabakitzen dute euskara kultu bat erabiltzea, baina baita tabernan ere jendearekin. Nik ezatzut jende hori, eta jende horren aurrean hitz egitea azkenan guretzat ere zaila sortatzen da hori. Orduan, ez daia bakarrik euskalki bat hitz egiten duen baten aurrean hitz egitea. Nik ere euskara batuan, mandu horretan ere behizten ditut mailak. Eta uste dut, askotan norbanakoaren ideia bat dela. Nik ezagutzut ere jendea euskara kontrolatzen duela, euskal filologia ikasi duela edo dena, eta nabari zaie modu natural batean hitz egiten dutela. Eta nik uste dut ere haien erabakia dela. Agian ez. Nik uste dut, akaso arrazoia izango duzu, kasuak eta izango dira baina. Hain zuzenik, teknikari bezala nahi egiten dut eta euskara batua egunero erabiltzen dut, baina beraiek adibidez, hemen gauna mintzaki da bera. Momentu batetik aurrera pixka bat erlajatzen nahi zenean, joera, hizkuntza maila informalean joera askoz ere handiagoa daukate euskalkirako batuarako baino. Nolabait egoera informal horietan. Eta hori da akaso berak dioena, atxikimendu baina atxikimendu naturala. Eta beste hau azkenean erregistro bat baino gehiago dauzkazunean, igual erosoago sentitzen zeran lekura joaten zera. Nik euskalki aukitu gabe, ere, esaten dut euskalkirik ez dakigunun pertsonetan ere, hori ikusten duala, nabaritzen duala. Batek norberak erabakiko duz euskara erabili, ez edo, euskara erabili dezakeen. Nik ez dut zein euskara erabili euskara batuaren barnean. Baina batzutan, nabaritzen dut, baten hau esangola gustora. Ez dakit, ezken nire kasu pertsonal bat, igual ez dut egon esan asko. Baina hori, euskara batua normaltasunez erali eta esaten dut nik euskalkiak ukitu gabe. Ininetik atera gabe, esaten ari dut. Eta ni, jende batzu da dut buruan, igual ere hor dago arazo bat. Alperkeria eta oztopoa, uste dut, bi hitz oso garrantzitsuak direla, eta bi hitz horiek afektibidadeari, atxikimendua afektibo horren kontra eragiten dutela. Eta hor, adibidez, euskeran jarriak geranok, euskaldun zaharrak geranok, eta euskera batuan irakurtzerakoan gehiena ulertzen dugunok eta gustora irakurtzen dugunok, gero hitz egiterakoan gertatzen zailuna da hitz asko batuak erabiltzen dituen hitz asko, orduen ez dugu ohituerarik naiz euskara zaharrean bukaerak eta aditzak eta gutxi gora bera menperatu, hitz berri horiek momentu hortan izaizkigu etortzen. Eta nahi ditu esan eta badakigu zeren hitz horiek irakurri ditu mila lekutan. Baina hitz egiteko garai momentuan, orduan ez zaigu ateratzen. Eta horrek oztopo txiki beti suposatzen du. Eta oztopo horren aurrean, alperkerie sortzen balen bada, orduen ez balen badago lotura afektibori, orduen egiten dena da alperkeri hori gainditzeko indarra falta. Eta hori uste dunik asko gertatzen zaigula euskaldun zaharrak erano, eta gero euskara euskara batuan eta ez dakit jarri gareno, ez? Eta, klaro, euskalkietan gure herri mailako euskera horietan eta batez ere aditzarekin eta beti erosogo aurkitzen gara, ez? Baina nik uste dut
alperkeria eta oztopoak beti lotura afektibo hori ez balen bada oso indasua, beti galtzen joaten garela batuaren ganako erraztasun hori eta erabilera hori. Nik uste dut, atxikimendua izango dela euskalki bakoitza bere gana, bakoitza gutzetan duen euskara beti atxikimendu gehiago izango duela euskara batuaren baino. Orduan, nire ustez, norbera euskalki tokian tokiko izango ditu bere ezaugarriak eta identifikatzen du bere euskalkiarekin eta noski hori atxikimendu gehiago izango ditu. Normalean hemen agirrian irunean euskara galdua dagoela aspalditik eta ez dagoela besterik ez dagoela. Orduan atxikimendurik ez da izan behar euskara batuarekiko. Baizik eta ondoko herrizka mintzatzen duten euskararekiko. Eta hori da, nire adibidez, iruditzen zaidana da, hori adibidez Iruñerrian adibidez, berreskuratu beharko genuke, aztarnak horiek. Gure atxikimendua bereziak izateko. Eta baita ere, ondoko berrizkak ere, jakinez, ez dela gure hizkuntza baizik eta aztarnak besterik, baina eta orduan agian atxikimendu gehiago izango ditugu gure euskara aintzinako euskara batuarekin lotzeko. Nik uste jendeak argi izan behar duela, gauza batik ez duela bertzia gentzen, Zuk izaten alduzu atxikimendua ez zure euskalkirako edo euskalkiarekiko, bino baita euskara batuarekiko, hau da. Nik adibidez, Gipuzkoara gartzen ez eta Gipuzkoa normali, herri mantxo eta solazten duen bat ulertuko dut aiza. Bino gartzen bazara, Siberora eta hartatzen baduzu nintzarrakit 50 eta 70 urte bitarteko norbait, duzu bat ulertu. Orduan, alde horretatik erranen duzu, zeinen baliagarria den euskara batua, Orduan ikuste, izan behar dugula gai, bi ikuspuntu guztiko eta ni duela guti aktio enuen bat estimatzen euskara batua. Baina azken aldian, konturatu naiz, oso baliagarria da. Uste dut hori euskara batua, zertarako balio du, balio izan beharko du, beste euskalkiak buratzeko. Eta hori egitura eta hori jakinari bainez izateko. Eta orduan, solasean azten bazara eta ekin buratzeko besterik ez. Euskara batua badakigu antinaturala dela, ez dela naturala, baina horretarako bali izan beharko. Besterik ez du zentzurik. Nik uste eta ari gara dena ikusten, abia puntu batetik beti euskalkia ondo izan da. Eta benetan, pentsatzen dut, hitzaldi hau izango balitz Ondarrun edo Hernanin, ongi baina hemen Iruñeko errealitatea da, euskaraz dakigun on gehiengoak ez dugula beste euskararik ezagutzen, eta hala ere pentsatzen dugula euskara batua ez dela hizkuntza eroso bat. Euskalkirik ondoan izan gabe ere, orduan non dago arazoa. Guk ez dagoen euskalki bat ondoan esateko, hau ez da erosoa, ez gu pasatzen gara, gaztelera. Arazoa non dago? Ez dute erantzun bat bilatzen, esan dut igual gaia hortik hartu beharko genukeela. Eta ez, momentu euskalkiekin alderatu. Gaztelera saltatzea, beste toki batzutan gertatzen da, Iruñean bakarri balitz, gaitz erdi. Bai, hor, zuk zerbait esan nahi zenuen, edo, norbaitek. Gero, nik zerbait, ez da bai da ere, ez da bakoitza bere impresioa dauzka, baina pixka bate, nik nun jartzen dudan halako debaterako gaia da hizkuntz politikan. Hau da, jendeak nola hitz egiten duen horretan ena izartzen. Baina,
Eta, hori, hortaz, beste euskalkien arteko eztabaida beste bat izan daiteke, eta euskalki baten azpian, zenbat azpi euskalki, eta azpi euskalkietan zenbat modalidade eta bar. Baina, hizkuntz politikan, azken batean, Euskara Batuari, ez dugu imaginatzen, ez da, Nafarroako ordezkari batek, gobernutik, batuan egingo du, edo jaurlaritzakoak hori, hor badaude kokatuak, Euskadi irratian ere, informatiboak, eta niri goizean Euskal Herria irratiti ditu diana, batuan egin dit, eta nik ere egin dio, eta hortaraino, ematen du horrela egin behar dela, eta horrela egiten da, eta ondo dago. Orduan, non, Euskadi irratia suposatzen da nazionalki, orduan, Hernaniko auzo bat esan dudanean, garbi esateko programa batzu daude humorezkoak, goazeman adibidez, euskalkien da ez dira gipuzkeraz ere, dira gipuzkera oso txokokoak. Orduan, hizkuntz politika nik hori gaizki ikusten dut, gaizki, baina Euskadi irratian da Euskal Telebistan suposatzen da, hortarako sortu zen, eta hori nahi genuke, ez dutela bakarrik euskalki, azpi euskalki hori ondo ulertzen duten entzat bakarrik ez dela egiten. Orduan, zergatik egiten hori, suposatzen delako batuan ezin dela egin edo, gauza bera ez aldaiteke egin edo saiatu behintzat medio nazionaletan, medio euskaldun guztientzan olabete egiten orduan, zergatik, orduan, argumentua da, baina umore mota hau ezin dugu egin batuan. Ezin dugu egin, zergatik ez, medio horietan. Nik euskara, edo egiten duzu euskalkietan, baina euskalki jasoan. Eta euskalki guztien alako txandakatze baten oso ondo ikusuko nuke programa bat, orain euskalki itxian, zarratuan, txokokoan, baina adibidez berdinak edo euskalki jasoan egiten bada, orduan, asko zer errazago ulertuko da, baina euskalki baten, hau da, bersolariak aipatu ditut, Uztapide, Hernanin bizizen Ergoienen, hark kantatzen zu moduan hitzegin ezkero, orduan, askoz gehiago, askoz nazionalago izango litzai, hor esaten dut, hau da, hizkuntz politikan, eta badakigu, Euskal Telebistan informatibo bat ez dugu imaginatzen bizkaieraz edo ez da itxian edo gipuzkean, ez, hori, lortua dugu, aurrera pasu batzuk manditu, baina erregistro batzu eta ailegatzean, nik uste dut errazegi esaten dugula Euskara Batuak ez duela beste funtzio horietarako balio. Saiatu beharko dugu, ez da? Zeren, eta ondo dago, nik ez dut zelan gaizki dago nik, baina nik hori, programa hori, onartuko nuke, baina baita gero, iparraldeko, Eixaiko, Iruñerriko eta halako erronda bezala balitz, baina hori ezin da noski, orduan, nondik ari gara hitz egiten? Euskadi irratitik eta Euskal Telebistatik. Zein da horren helburua edo zer nahi da? Helburu kultural nagusia Euskaldun guztientza, orduan, horretarako da batua hain zuzen. Hori, humorezko edo programa espontaneoak izan behar dutenean, orain, aradoanak hitz egin dezala nahi duen da alduen moduan. Baina, tertulia bat zuk antolatzen baduzu, medio nazional batean, tertulia hortara, eraman zazu behintzat, azteko itxuraz hitz egiten, batuan edo euskalkian, hitz egiten dakiena. Alba da. Eta noski, helburua, hau da, desioa da, batuan egitea zen medio horietan horrela da. Maila horretan esaten ari naiz batez ere, eta maila horretan ailegatzen garenean, beti daude hori, eragozpenak eta muzina baina ezin dugu, baina ezin dugu, orduan, Euskara Batuaren errua da, ala aktoreen, euskaldunen eta hoien errua da. Hoiek ez daudulako prestatua, nik uste dut, alegin egin behar dela, Euskara Batuan naturaltasun lortzea. Hori nola egiten da? Eginez egiten da. Eta maila hortan ari naiz izaten, bestela, eta maila horrelako maila asko daude. Eta batez ere hortan da, hor sartzen garenean, hor etortzen dira, bai baina zer. Ez da egite, horri buruz zerbait, orduan nien naizari, ez Hernaniko izkeraren aurka, ez hausokoak ez, baina Hernaniko bertsolariek bertsotan plaza ateatzen zirenean, ez zuten egiten era horretara. Eta ez ziren eskolatuak. Bazuten zenbat
orain, programa horietan dabiltzenak Euskal Herri osorako ari dira emititzen. Hori hizkuntz politika da. Ondo egiten dutela, bai, baina Euskal Telebistako eta Euskadi Irratiko programazio bat daramanak eta aizue, baina hau zer da? Hau ez da Euskal Herri guztirako teorikoki? Teorikoki bai, alba da praktikoki ere horra jo behar dugu. Eta hor daude gero beste irrati lokal guztiak, eta hor daude Arrati irratia, eta Euskal Herri irratia, eta Bilboko irratia, Bizkai irratia, hor daude, baina Euskadi irratia, irrati nazionaltzat edo helburua hori, ez da, maila horretan kokatzen naiz. Zer esan izan ben? Beste irratietan maila jasoa ere erabiltzen da edo joera da pixka bat maila jisteko. Ez da bakarrik Euskadi irratia, bakarra batin badegu. Bai, nik uste dute... Esaten dut hori, asko ikasten delako. Bai. Hor ikasten dugu. Irakurtzen eta batez ere irratiarekin, telebistan ere bai, izan bat. Gauza bat da, Bilbon, eta Bizkaian eta Otxele beharrezkoa izango da Bizkaieraz eta baina Gipuzkoan eta euskara batuan izan behar da egiten bat ez dut esaten dena baina bestela herriak ez du ikasiko. Bestela alfabetatzea izan behar da hori ez, ikastaroak edo nahi desuna. Eta ez dakit nola ikusten dezun hori. Zer erabiltzen den. Nik uste dut irrati lokaletan maila ezberdina daudela eta nahiko orokorra dela batzuetan edo bai euskalkian edo bai batuan ere egiten dute eta baina euskalki utzekoa denean euskalki jasoa, osoa egiten saiatzen direla. Baina programa mota batzu datozenean edo hori debatea, tertuliak eta humore orduan jeisten da exigentzia. Nonbait edo ezina da, impotentzia edo behar bada, ez da batuaren ganako bakarrik, nik euskalkian ere, Bizkaiera bintzat oso zabala da, oso ezberdina da orduan, han ere eredu orokor komun bat hartzen ez baduzu, orduan, nik uste dut egiten dela alegin hori eta egiten dela. Baina beti etortzen da problema hori, erregistro ezberdinetara, orduan tertuliak eta batez ere humorea eta zerbait espontaneoa proposatzen duzunean, orduan utz egiten digu ereduak eta utz egiten digu eta arrazoiak ere orduan, baina hau orduan jendeak natural hitz egiteko horrela eta orduan hori lortu behar da, euskara batuan ere, eta saiatu behar da, eta papera gortarako daude, eta ikasi egiten da, eta eman tonua, naturala batuari ere, euskalki, dazpi euskalki bati ematen diozu, hori landu gabestuzu lortuko. Baina hor, hizkuntz politika dago, nik uste du, gehien bat. Orduan, Euskal Herri osorako harina izenean, ni neuk ere gargi daukate 80ko txapela irabazi nuenean Bizkaiera egin izan banu, ez zuen inork ez zuen ulertuko ere ez dut esango, baina askoz gutxiago ulertuko zitzaian. Ez da hor dudarik. Eta gainera, egin izan banu, Bizkaiera, gainera, azpi euskalki edo pixkat Bizkaiera espontaneo kolokiala, galduta dago. Oraintxe hemen hola hasiko banitz bezala, galduta gaude. Orduan, maila daude. Nik ikusten nuen argi, orduan, hala sentitzen genuen, hemen behar dugu tresna nazional bat, eta orduan, nik neure erronketariko bat izan zen, orain, hau Euskal Herri mailan delako, batuan egingo dut, gainera, nire lehenko txapel horren poz handienetariko bat izan zen, tresna horrekin lortu nuela, halako, kontrario bere, baina atxikimendu orokor bat Euskal Herri osoan ulertua izatea, batuaren balioa probatzea, eta probatu zen, eta ni badaki Bizkaiera egin banu, zer gertatuko zen, edo Salvadorri askotan gertatzen zitzaiuna, bere errugabe. Baina beste hon eskakintasunez. Salvadorre bere euskalkia jasoa egiten zuen, ez zuen etxeko zugaldeko modukoa egiten, baina hala ere, euskalkitik euskalkira diferentzia handia daude, nik egin izan banu gauza bera, Bizkaieraz, antzera orduan, ikusi, 80an ez, 30 urte baina, orduan, bagenuen halako, ez dakit nik, inozotasun bat edo
optimismoa batua gaur egingo zuela, eta niretzako, proba eder bat izan zen, txapela irabaztea eta gainera batuan irabaztea. Orduan, bertsolaritza konsideratzen da ahozko generoaren barruko bat, begira, bertsotan ere, egin daiteke eta entzuleek ulertu dute. Eta gehiago ulertu dute euskalkian egin izan banu baino. Hori izan zen. Orduan, maila hori izan, hizkuntz politikan ari naiz batez ere. Gero bakoitzak bere inguruan da, bere tokian da dauzka, eta euskalkiak oso era ezberdinetan daude, eta ez da berdinek Gipuzkoaren erdian bizi izatea, edo periferian, Bilbon, edo ez dakit nun, orduan euskalkiak oso, edo Araban, oso egoera ezberdinetan gaude. Baina, maila horretan, hizkuntz politikan mailan, ikusten dut aurrera pauso batzuk egin daitezkeela, edo saiakera batzuk egin behar direla. Eta orduan, jendeak konbentziaraziko, izugarrizko humorea jartzen duenak euskara batuan, hori landu egin behar da. Eta hori sartzen baduzu eta komunikatzen baduzu eta ailegatzen bazara, espontaneo eta natural irudituko zaizu. Horrek ez du esan nahi gero tabran horrela egin behar duzunik. Ez dakit, horrela, gaude ez da, zer? Adon nago zuk esan desunen horrekin, eta interventziaren muinarekin, ikusten dut, reivindikatu berdela euskara batuaren balioa, eta balio, halako metafora batekin irudikatuz bezala itxaso handi bat ez dela. Nun bertan, euskalkien iturriak iturburetatik, ibai desberdinetatik, jasoko behar. Nik beti idei horrekin funtzionatu izan dut. Eta, itxaso bizia da, eta zabaltzeko dago, eta jasatzeko, ezta? Usten dut, komplexuak, zuk aipatu duzun, ralentizazio, bildur, komplexu, usten dut oso lotua daudela, baita ere euskerak bizi den egoeragatik, gaur egun, hizkuntz politika baita ere, ezta? Nolabait, bai indarrak, usten dut, historikoki izan denarekin konparatuta, 20. urtea horiekin edo, nolabait paralelismo bat dagoela. Indarra galduta dago, eta orduan, euskara batuak ere, hartzen ditu negatiba dira guztia. Bai? Urte dut parekotasun badagoela. Eta hori nola erantzun, usten dut adibidez, lehen aipatu da, ideiak, batzuk aipatu dituzunarekin bat, bezala ez dut egiten. Bai, euskalkia daude, lehen esan dudan bezala ibaien metaforakin, eta euskara batua dago, aipatu dugun itxaso handi horrekin. Eta Iruñan, edo Iruñerrian bizi duguna, baita ere, hori gainditzeko aukera bat ere ikusten du. Eta nondik eta euskara batutik. Euskara batuak, zoritzarrez edo zorionez daukaguna da, eta positiboten ikusten du, positibotasun horretan, daukagu kristoen hortzemuga. Daukagu dena eraikitzeko, sortzeko. Eta hemendik sortu dezakegu. Eta sortu dezakegu asko daukagunarekin, Iruñakoakin eta Nafarroarekin. Kontraesana sortzen zaizkigu. Iruñan euskara batutik eta Nafarroako euskalkietatik ere, Iruñan bertan hainbat euskalki eta euskalki gazten zaizkigu. Baina nik usten de kontraka baino aberasgarria dela. Eta aberastasun horretatik, askoz, lehen esan duen bidai zoragarria bat izan dezakegula. Bidai zoragarri horretan, gonbidatu nahi zaituzte, dana, komentzateten guztia. Hala ere, bukatzeko, bi detaile. Ez dut uste ni telen oso defendatzaile zuntzuen aizenik. Baina ereduak eta ereduak ikusten ditut. Eredu bat ikusten dut adibidez, zuk esan duzun batua edo nahazten direneko bat, adibidez, nahi harritzen dit, titanoa nora erabiltzen duten, Goenkale, zan ere degozirakoa, baina hor adibidez, egiten den zu errebindikatzen ari zaren euskaralki euskara batu jasoaren duten neko paradigmatikoa egiten zen niri behintzat. Askotan entzun dut,
beste teknikarien bileretan eta da, hori eredu bezala jarri izan dute, Goenkale. Eta bestaldetik, bat aldeko eta beste kontrako. Kontrakoa aipatu duzu, igual humore sari bat. Ni zalantza ditut, ez ote den, bai, ados nago zure ideia batekin, nun, esaten duzunarekin, naturaltasuna egiten dugula kontrakoa jarri edo aurrez aurre jarri batzuari, ezta? Eta horko naturaltasuna beti ideia dagoz, zorkokeriakin edo aipatu duzuna Gipuzkera aipatu duzu. Konkretuki, sartu duzun guazen manken, beste euskalki batzuk sartzen dituzte, bai? Eta ez dakit igual ez duten asmatu, ne igual gehiago txokatzen dit, euskalkitza ez da parte erderazko gaztelaniazko hitz pila sartzen dituztelako. Ez dakit ez duten asmatu, baina hor, nik uste dut gure humore zentzua edo umorearen berredefinizioaren beste debate dago. Konkretuki, gai horrekin, guazen manko kontua. Humoreak, nik uste dut zuk aipatu duzun bezala, bertsolarien ere bada eta beste humore badago. Bai, edo beste humore mota da. Bata beste ez duten zen, baina erantzukizun handia dago, medio nazional batean, horrelako humore bat, kriston auskua daukela. Eta bukatzeko. Aipatu behar, ni pixka bat teknologia berriekin edo pixka bat arituta nago, lehen adibidez apustu Euskara Batuaren aurrera pausuik handienetakoa batez ere idatzian izan zelako, nolabait zuzendu. Bai. Eta orain, ikusten dut idatzizko asko bihurtzen ari dela atzera, euskalkiera, naturaltasunera, naturaltasun komila arteko horretara, eta ahozkotasun bizi horretara. Emaitza, WhatsApp edo WhatsApp, hartu da ez dauka, itzuri izateko, WhatsApp, email, SMS, direlakoak, ekonomizatzegatik edo dena delakoagatik edo azkenean atzera buelta bat ematen ari da, lehen idatzizkoa lortu zeneko eremu hori, batuak zeukan edo eremu hori, eta orain beste euskalkiek berriz ere bizi barretzen ari diren beste eremu horretan. Orduan ez dakite kaltegarri ote den, edo nola jokatu behar den, edo bai, bertzen da, azkenengo honekin. Bai. Euskara, hauritzetan erraten dugu, nola, egualde sartzen dugu espainoleko hitz asko. Baina gero, adibidez, iparraldeko batek erraten badu, zute, gisa, edo apera, beste zatik ez dago. edo abon, bai, atzerako dugu, pikatzeko. Esperatu, gaizkiarrona da, nik uste ze, azkenean hizkuntza bat bizia da, eta hartu emanak badago. Eta, askotan ez baldin badizun, hitz bat erraten, gero aurren gaztena daude, nire hartzen hartzen eta eskik egiten dugu baino joan, hori ere ez da ez, baina badaude, hitz, prestamoak edo trukeak egiten nik uste positiboa da hizkuntza baterako. Batez ere kuriosoa da, nola, eskinetan daudenak, hau da, zuberotarra eta bizkaitar dira. Suposatzen direnak, prestamo gehiago izan behar dituzketenak, dira, dituzte, ordenatuagoak, eta ez da somatzen direla prestamoak, aldiz, Gipuzkoarreran eta hor, sartzen dira, masa kutxillo. Horte batean ezberdina da, berak aipatu du humorearen kasua, eta igual ematen diguten humorearen ereduak baldin baditu, erdarazko hitz pila bat, igual buruan sartzen duguna ez da bat ere hitzena, ez?
Nik hori gulatu dio. Nik ere norbaitek esan, eta niri hori zait, igual ez dakizu euskaz hitz bat, bueno, baina ere da, hori bezala, baina hor sartzen badutela, hola, humoraren kontua oso kontu zaila dela. Bueno, hemen, gure izea sartu behar dizu, barkatu baina niri ere sartu diate orduan, horri bakarrean, bi horri alde dituzue, dena ez du noski ikusiko, bakarrik bigarren partean nahi nuen, Euskara Batuan, aurrera pausu batzuk eman daitezkeela, eta horietako bat, izango litzateke, lexikoare bai, hitzen kontua, eta orduan, pixka bat ukitu literario bat ere emateko, eman dizuet, jarri dizuet, terrazako miraria deritzen hori, orduan, lehenengo horri alde utzi bigarren ere, eta ikusteko praktikan, nola idatzian, alegia, nik 7 evidentzia birjaiotzara honetan defendatzen dudana da, lexikoan, orainena izazikoa azaltzen, lexikoan hemen behar dela, beste errevoluzio txiki bat. Ondare komundera jo behar dugula, eta oraindik garbizale edo halako neopurismo baten barruan gaudela. Orduan nik literaturan ez dut orain arte arrakasta handirik izan, baina saiatzen ez idazten. Eta orduan, hurrengo argitaratuko dudan novelan, Lau bider lau operazioa izenekoa, azken bi orrialdea hori terrazako miraria dira. Baina ikusteko hau pasarte literarioa da, baina azkenean, hor bigarren orrialdean, horixe nahi nuke, adibide, nik ez dut adibide lexiko bat egiten, literatura egiten ari naizune horretan. Baina ikusteko praktikan gero nola aplikatzen dudan eta nola uste dudan. Orduan, uste du pasarte egokia da. Eta horrela, amaituko da, nire hurrengo novela, ikuturen bat egingo dio, baina orduan, personaia bat bakarri dago munduan, beste inor ez dago, eta gauza asko orduan bere pentsaketak edo bere modu, bere oroimenarekin ari da, eta batez ere bakarrik gelditu denean, da badaramatza urte batzu munduan bere bakarrik, Lekeitioko kostan itxasaldean, orduan bere bildur nagusia da une batean hizketan hitzak norekin hitz eginik espaitu, ahaztu egingo zaizkiola. Hitzak ahazten bazaizkio, pentsatzea ere ahaztuko zaio, eta pentsatzen ez badu, bere kontzientzia, bere nitasunare galduko du. Orduan, pixka kontestu horretan ari da, nahiko novela luzea, da azkenean, kinka horretan aurkitzen da, orduan. Beraz, baina hor dator adibide bat nik esan nahi nuen, orduan, hau, azkar Luisen barkamenez, honela amaituko dugu. Gauzak eratu behar dira, bere buruarekin ari da, ez? Baina bakarri dago, Bakarri dago, arraina gordine jaten astearrari da. Gauzak eratu behar dira, zoritxarra saiesteko moduan, baina behin zoritxarra abiatuz gero, azkeneraino eroan beharra dago, bareak egin ez duen moduan. Hori da aurreko adibidea, terrazako miraria, izugarrizko miraria iruditu zaio, eta azkenean bareak egin duen ibilbide bat, bareak pasaturik egin du figura bat. Hori da, miraria, orduan, hori nahi baduzue gero, irakorriko duzue. Maitasunean dena eskatzea bezalako ez dago, ezer gabe gelditzeko. Munduan neu bakarrik gelditzea zoritxartzat hartu behar aldut. Maitasunean zer da orain, dena eta ez errez. Erantzuten saiatzen naiz, baina soluziorik ez zait interesatzen. Pentsak eta bakarrik behar dut. Hau da, zalantza hori, etorri zaio, hitza joango zaizkiola, orduan, zerbait, zer nahi, pentsatzen ez ahazteko. Horretarako, ahalik hitz gehien eta zehatzenak behar ditut, eta ikaratori nabil alderantzizko aldaz beheran ezotenuan, hitzak joaten ari bai zaizkit, haize horbela girudi. Beinola, errima jokoak bezala, orain hitz eta ideia jokoak bururtzen ditut, esaterako. Hau, ariketa literarioa da, baina badauka zer ikusirik lexikoarekin. Esaterako, bikain eta garrait. On, eder,
bitxi, galant, majo, polit, ganorazko doktore desente, zoragarri, jaukal, mortal, itzel, sublime, ikusgarri, esplendido, lorioz, excelente, itxurazko, mundial, charmante, egundoko, divino, bapoa, parpuntako, genial, izugarri, balioz, fenomenal, banabanako, magnifiko, txitezko, sekulako, ideal, berdingabe, primerako, auta, berebiziko, bitore, eskizito, paregabe, terriblea, osuloko, markako, ikaragarri, ezinobe, alimaleko, zerutar, oidalango, super, harrigarri, alasoko, bere aldiko, eta beraria zaipatu ezik, agian errazen ahazten den Kristorena. Edo esaterako, berezi, eta darraiz. Berei singular, bakar, original, egoigabe, partikular, bakan, espezial, ezoiko, espezifiko, banabanako, esklusio, propio, norbereki, personal, pekuliar, berdingabe, kurioso, bestelako, diferente, nabarmen, tipiko, seinalatu, atipiko, arraro, esotiko, esentriko, ezberdin, extravagante, berariazko, estrainio, aukerako, excepzional, karakteristiko, aparteko, diverso, beldurturik nebilen kontua ezote zen mugatuko astiro haino bizkorrago, gama guztia bikain edo berezi izatera. Bueno, azken batean, bukatuko dut. Hau da, hau egiten du eta egiten du sinonimoen hori guzti hori da, baina ba. Ia, bikain eta berezi egin, da azkenean bikain, da berezi. Da horrekin, da orduan azken batean egiten du, bere memorian, ba, bikain eta berezi egin, dana esaten zula. Egiten du sinonimoen errepaso guztia. Jarraitzen du aurrera. Baina nik hori idatzi dudanean, horla idatzi dudanean, sartzen ditu sinonimoak eta esango zu, baina nola sartzen dituke sinonimoak? Ba nire ustez, hor honek euskaraz idazten du. Da hor dauden hitz guztiak euskal hiztegiak behar ditu. Bestela, bikain eta berezirekin azalduko dugu dena. Da behar dira, asko behar dira adjektiboak eta ñabardura eta matiz asko behar dira. Eta orduan, hitz guztia dira ondare komuneko hitzak. Orduan, ez ditut horrela botatzen ala beste gabe sinonimoak erderazko eta ez. Hoi dira, frantzesez, espainolez, ingelesez gutxienez direnak. Orduan, nik defendatzen dut, idazten dut horrela, uste dudalako hitz horiek euskaldunak direla. Izan behar dutela. Orduan, ba, gero, nahi baduzu etxean, atzea berriz irakurri eta bar da nola bukatzen den, da orduan lexikoan iraultza txiki bat egin beharra daukagu, ezer galdu gabe, zeren bestela ari gara ez, gelditzen ari gara eta geldituta gaude, ba, espresio gutxirekin. Espresioa ireki egin behar da, zabaldu egin behar da, baina kriterio bat behintzat, sanoa eta bidezkoa, zentzuzkoa da, ondare komunean dauden hitzak behintzat gure inguruko hizkuntza indartzu horiek elkarregin dauzkatenak guk ere konpartitu behar ditugula. Bestela espresio gutxirekin edo gabe gelditzen garela. Eta berezi izango da, baina singular ere bai, eta partikular ere bai, eta extravagante ere bai, eta eszentriko ere bai. Eta joan beste hiztegietara eta aurkituko dituzue elkarregin dauzkatela inguruko hizkuntzek hori guztiak. Eta orduan, gu zertan ari gara berezirekin hori denak edo esaten. Bueno, orduan, hori izan da adibide bat, horrekin bukatu nahi nuen, nahi baduzu gero berriz ikusi, orduan, ba, 7 ebidentzietako bat, hemen, lexikoa hor egin behar dugu, ireki egin behar da, ez da berdin espainol hutsetik atzea, eta inguruko hizkuntza guztiek elkarrekin daukaten hartzea, kontuz. Edo frantzesetik ere hartu beharko da, eta espainoletik ere bai, baina hau dira inguruko hizkuntzek aman komun dituztenak. Orduan, ireki egin behar da hori, eta literatura egiteko, nik, kasu hortan, halako ariketa mental bat egin duen hortan, hilaran jarri ditu da moduan, horiek, han horremen denak erabiliko ditut, horiek nire euskal hiztegiko hitzak dira, hor datozenak. Eta honekin amaitzen dut. Zueri.